Ongi etorriak Gernikako Bakearen Museora. Museo hau 1988an zabaldu zuen Gernika Lumoko udalak eta 2002tik aurrera fundazio bat da, zeinetan Gernika Lumoko udala, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza ditugu patrono bezala. Museo honek hiru galderen inguruan hausnarketa bat egin nahi du. Zer da bakea? Zer gertatu zen Gernikan bake ezaren momentu batean, gerra zibil garaian eta bombardeo garaian, eta zer gertatzen den gaur egun munduan bakearekin eta giza eskubideekin. Museo honek zerbitzu ezberdinak eskaintzen ditu, dokumentazio zentru espezializatu bat, hezkuntza arlo bat, eta bisita gidatuak 4 hizkuntzetan. Eta honetaz aparte, museoa oso sare nazional eta nazioarteko sareen kide aktiboa da. Haietatik batzuk aipatzeko, iPad, Giza Eskubideen Foroa, International Network of Museums for Peace, Sites of Conscience eta ICOM.